Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurko Nafarroko erraldoiak saioan, Barañoinera hurbildu gara, bertan Jennifer Peñarekin elkartu gara, Jennifer J eta Bienerekin. Arratsaldeon, Jennifer. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzue, noiz sortu zen bertako konpartsa? Bueno, lehenengo bi erraldoi ekarri zituen udaletzeak, 1977an, eta ez zegoen asoziazio kultural bezala sortua. Udaletxeak Iruñerriko konpartsako kideei laguntasuna eskaintzen ziren. Etortzen ziren eta hemengo erraldoiak dantzatu egiten zituzten. Eta, bueno, oso ekitaldi berezia zen eta Barañaingo jendea asko maite zuen erraldoiak, gutxinaka, hemengo beste erraldoiak etorri izan ziren. Ikusten dugun bezala, urte parrasta bat baduzuen konpartsak, ja momentu horretan erraldoi parrasta bat ere dituzue, zer helburu betetzeko sortu zen? Bueno, helburu nagusia Barañaingo herritarrak alegratzeko edo festetan animatzeko goizetan. Bestelaz, Barañaingo jaietan goizetan ez dago aktibitate handirik.
badakigu zerbait hastapen horietaz nolakoak izan ziren? Ez daukagu informazio askorik. Badakigu zein urteetan ekarri ziren lehenengo erraldoiak, eta badakigu Iruñatik etortzen zirela. Besterik ez dakigu. Ikusten dugun bezala, zuen konpartsak urte parrasta bat ditu, erraldoi parrasta bat ere ikusten dira bertan. Zein izan ziren hautatu ziren pertsonaiak eta zein izan da ere bai pixkat edukitako evoluzio hauetan, ze harreman eduki izan da Balañanekin? Bueno, lehenengo lau erraldoiak katalogo batetik atera ziren, Aragonesa de Fiestas enpresatik. Horiek ez dute harreman Barañengo herriarekin, baina 2004an erraldoi berriak eraiki ziren, Mari Ganuzak egin zituen, eta baita ere egin zituen Buruhandi berriak. 2017an Pastor eta Pastora kopia berriak egin genituen pisua murrizteko, eta haien kopiak Aitor Calleja egin zituen. Kilikitan ere ikusten dugu baituzuela pertsonai andana bat, nortzuk dira eta nola hemen ere bai ze eboluzio eduki da? Bueno, Buruhandiei buruz, Buruhandi zaharrak baita ere katalogo batetik atera ziren, Nafarran pila daude berdin, badaukagu bat espeziala Tuterako Buruhandia da, eta haiek oparitu ziguten beren konzentrazio batean. Eta gero badaukagu Buruhandi berriak, hauek Barañainen egiten ziren lanbideak dira. Entonces, kazaria, beltzaina, arrantzalea, ama de llaves, baita ere dugu, eta batanera. Eta momentu hauetan, buruhandi zaharrak eta berriak erabiltzen dituzue edo bakarrik berriak atatzen dituzue? Bueno, aurten bakarrik berriak atera dira, baita Tudelano eta Konparsero, Barañengo konpartsako kidea errepresentatzen duena, baina, depende ze jende etortzen den. Jende asko baldin badago, guztia ateratzen dugu, eta jende gutxi, lehenengo berriak eta gero, zaharrak. Baita ditugu Pixi eta Dixi direla gure zaldikoak, eta horiek baita ere normalki ateratzen dira gurekin. Jendea badabilenean, Barañaingo haurrek beldura dukizena dute, ez? Badute arrazoia. Bai. Aipatu duzu pixka bat, erraldoien egileak nortzuk izan diren, baina jantziak nola egiten dituzue? Bueno, lehenengo erraldoien jantziak beraiekin etorri ziren, eta gure erraldoi berrien jantziak hasieran Mari Ganuzak egitean bera enkargatu egin zen, baina berritu genituen jantziak, eta el costurero de Ana izan zen bere egilea. Hemen egin du publizitate pixka bat. Orain, ezaugarri fisikoi dagokienez, ze diferentzia baude lehenagoko erraldoi eta oraingoen artean? Bueno, lehenengo erraldoiak oso estuak ziren eta altuak, entonces ekilibrio aldetik pixkat txarrago eramaten ziren, eta orduan egin ziren berriak kabaiete handiagoekin, eta orduan ez dago hainbeste problema sartzeko. Edozein pertsona sar daiteke, eta zaharretan ez lodia bazara, oso handia bazara, oso gaizki duzu sartzeko. Eta bain, kantitate zatzeta joanez, tamainuari dagokionez, pisuari dagokionez, zer ezberdintasun izango ziren? Bueno, altuari dagokionez, oso desberdintasun gutxi, 3,40 metro inguru badaude guztiak. Eta pisuaren arabera, baita ere pisua oso nahiko berdina daukate. Egia da, zaharrak 46-45 kilo inguru daudela, eta berriak, kopiak egin aurretik Beriñanok zeukaten 48 kilo inguru eta Pastor 52 inguru, eta orain Pastoreak jeitzi ditugu 48-46 inguru.
Nabaritzen da nabarmenki, ez? Ez Bai. berintasun hori dantzatzerako orduan. Bai, egia da, asko eskertu dutela jendea. Orain gaiaz pixkat aldatuko dugu, dantze eta musikarien gaira pasako gara. Zer dantzatzen duzu zuen konpartsan? Bueno, suposatzen dut, Iruñerriko erraldoi gehien bezala, balsak dauzkagu, eta gero egiten ditugun pasakaileak. Normalki gu gaiteroekin goaz, eta Barañaingo festetan edo Barañainen egiten diren udaletxeak antolatutako egunetan, bi gaitero talde dauzkagu, hemen Barañainen, Ezpelur eta baita ere gaitero Barañain, eta haiekin ateratzen gara, baina egia da, kanporatzen garenean, gu aukeratzen dugula zein gaiteroak, eta batzutan batzuk dira, eta beste batzutan besteak. Hori zen hurrengo galdera, gaiteroena. Orduan, bertako jaietan bertako gaiteroekin kontaktatzen duzue eta kanpora joaten zaretenean, gaitero ezberdinekin kontaktatzen duzu, ezta? Bai, egia da. Eta berrikuntza koreografikoak nola lantzen dituzue? Bueno, gu festa normalki Semana Santa ondoren edola ensaioekin hasten gara, egia da Barañainen gustatzen zaigula buru handiak baita dantzatzea, orduan ensaioak jendetsuak izaten dira normalki, eta ensaioetan bertan guztion artean egiten ditugu berrikuntzak, adaptazioak, urte batzutan egin dezakezu balsa asko plaza batean eta beste urtean izan behar dira kalean, orduan adaptatu egin behar dira lekuari. Orain urteko agendara pasatuko gara, parte hartzen duzuen ekitaldietara. Nolakoa izaten duzue? Bueno, urtero dauzkagu ateraldi batzuk finkatuta udaletxearekin. Haietakoak dira Barañaingo eguna, Barañaingo jaiak, gero dauzkagu Dia de la Konparsa, konpartsaren eguna egiten dugula irailean, San Esteban, Barañaingo patroiaren egunean, eta hola finkatuak dauzkagu horiek. Gero urteak pasatzen diren moduan, beste ateraldiak egiten ditugu. Aurten egon gara Artikan, joan gara Sarrigunerera, Noainen ere joan bar gara hilabete honetan, eta badaukagu bai fest, Barañainen egiten den zerbeza artesanoaren eguna, Olentxeron azkeneko urtetan ere parte hartu egin dugu. Eta, nozbait, tokatu izan da Nafarrotik kanpo ere joatea? Bueno, bai, Nafarrotik kanpo ateratzen gara, aurten ez gara atera, baina Donostin egon gara Sorian, Katalunian baita egon gara. Eta aipatzen zenuen, Sarrigunen egon zaretela, Artika, Iruñerriko auzo eta herri ezberdinetan. Horrelakoetan, zuek arate joaten zaretenean, bertako jaietara beraiek etorri egiten dira, edo nola funtzionatzen du horrek? Normalean bai, interkambio egiten dugu, normalki beraiek festetan etortzen dira, eta gero gu jaten gara beraien festetan, edo hola. Eta,
ikusi dugun bezala, urte hauniz dituzue. Anekdotaren bat kontatzeko eskatuko banizu, kontatuko zenik zerbait? Bueno, gauza ez bat aldatu, hemen Nafarroako Don Quijote bakarra Barañainen dago. Ez dago, ezki, Barañainekin ez dakit ze puntutaineko lotura zuzena duen, baina bitxia, ez? Bai, egia da bitxia dela. Eta orain konpartsa gaur egun ze egoera duen aztertuko du pixka bat. Momentu hauetan, zenbat partaide zaudete? Gaur egun 50 inguru. Egia da jende gaztea dagoela eta unibertsitatean daude eta kurtsoan zehar Nafarroa kanpo daude. Orduan, kurtsoan zehar dauden ateraldiak oso jende murriztua daukagula. Baina, egia da aurten jende gehiegi etorri, jende haunitz etorri da mugitzen ari da eta beste konpartxetatik baita etorri dira laguntzera. Orduan, printzipioz jende haunitz, 50 kasu honetan, baina gero urtean zehar, arazo ezberdina dela eta haunitz jende haunitz ez dago bertan, eta zailtasuna gelditzeko, baina gero ja puntu batetik aintzinean, bai izaten da jendea, ez? Bai, normalki bai. Egia da festetan zehar, astean zehar direnez, asteburuan jende haunitz, baina astean zehar gutxiago. Ikusten dugu, konpartsaten atzekaldean ere bai lan haunitz badagola, imaginatu 50 pertsona. Konpromezu bat eskatzen du ere bai, lan handia, baina ze modutara konpensatzen dizuete honek? Ni daramatzat urte pilo eta gehien gustatzen zaidana da aurren aurpegiak ikustea. Ateralditan hemen gerta daitezke gauza pilo, diskutitu, gauza honitz, baina ateratzen zarenean kaldera eta aurren aurpegiak ikusten duzunean, jazta, dena pasatzen da. Horrek denagatik balio du, ez? Bai. Eta horretaz gain, imaginatzen dute bai, diskusioak aparte, beti talde lanetan eta suertatzen direla, baina momentu honak ere izango dituzu, ezta? Baita ere, egia da pina handia egiten dugula eta, Barañain festetan zentzuzkoa ere ateratzen dugu eta egun gehienetan afaltzera joaten gara elkarrekin, juerga elkarrekin, orain udan geratu gara barbakoak egiteko, egia da pina egiten dugula. Talde bat osatzen duzue, lehen aipatzen zenuen ere kamaraz kanpo, nola aurten 4 pertsonak konpartsan laguntza erabaki zuten, erraldoiak hartu gabe, baina laguntza modu batean, eta erabaki dute konpartsako kide izateare bai, ez? Bai. Egia da, izan ditugula pertsona batzuk, etorri direla laguntza egin matera aurten, eta konpartsako kideak nahi dutela izan. Haietako 3 harreman espeziala daukate konpartsarekin, zeren beren aitak konpartsako kideak izan ziren. Beira, ze espeziala. Eta, momentu hauetan kideen bila zabiltzate, jende bila zabiltzate, Barañain barrek ikusten saio hau eta erraten badu nahiko nuke joan, badu aukerarik? Bai, gu beti besoak irekita dauzkagu, eta nahi du dena gurekin kontaktuan jarri, rede sozialetatik, Eta nola izaten da pixkat ikaste prozesu hori? Hastapena nola izaten dira? Egia da gu guztiok batera egiten dugula dena. Ez dugu berriak, ez dute egun batzutan etortzen ikasteko, ez guztiok batera, hoberena da guztioekin egotea eta batak besteak konsejo ematea. Eta emakumaren presentzia konpartsan zer nolakoa da? Gu betidanik izan ditugu emakumeak, baita erraldoietan, baita kilikietan, kargu postutan baita ere. Egia da, duela urte batzuk ez dugula erraldoietan neskak, zeren, gaudel neskak altueragatik ezin dugu erraldoiak hartu. Horren, deialdia irekitzen dugu, Bai, jendea
jendea apuntatzeko daudik, eta gero neska altuak, edo zin neska, alturen bat ere bai, Bai, Erraldoien bat hartzeko. egia da, neskak pizkat altuak. Baina, denak da bere bai ongitorriak, ez? Bai, denak. Eta, pixkate gai honen inguruan, aurrekontua, zein da zuen finantzatzeko modua? Bueno, gu udaletxeko subentzio bat bakarra daukagu, eta horrekin, ateraldietarako kamioiak, musikariak, eta beste aktivitate egiteko aukera ematen digu. Eta, orain ja, elkarrizten amaiera pasako gara, zure ustez, zein da zuen konparsa duen onarpen soziala? Bueno, egia da, kalera ateratzen zarenean duela, pertsona pilo etortzen direla. Egia da, gu lan asko egiten dugula jendea gurekin etortzea, ez? Ez dugu bakarrik kalerako ateraldiak egiten. Baita ere, kurtsoan zehar, hemengo ikastola eta eskolen bisitak ekartzen ditugu bajerara, eta hemen guzti hau erakusten dizu. Eta bauta aukera pixkat pertsoneak ikusteko. Ikusteko, argazkiak ateratzeko, beldurrak entzeko buru handiei. Horrek ere bai laguntzen du, ez? Lotura hori indartzea. Egia da, hori gero etortzen dira eta ni egon nintzen hemen eta egon nintzen argazki atera nuen. Eta pertsoneetan zein da maitatuena? Bai buru handietan eta erraldoietan ere? Bueno, erraldoietan pastora da maitagarriena. Eta gero buru handietan badaukagu bi neskak. Amade James eta Batanera dira gehien gustatzen diren buru handiak. Eta bukatzeko, azken hausnarketa bat eskatu behar dizut, noruz joatea gustatuko litzaizuke konpartsa? Bueno, egia da, hemen Nafarran Iruñera igotzea oso birezia dela erraldoiekin, ez? Baina, Espainian zehar edo zein lekura. Ederki, Jennifer, mi esker hauniz gaurkoan zuen konpartsako bateak irekitzagatik, dena aztertzen laguntzagatik eta bertzea tarte, ederki segi. Mi esker, agur!
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.